kalitatezko irudiak lortu nahi baditugu, ezin bestez, bideokameraren objektiboa erabiltzen ikasi behar dugu. Izan ere, objektiboa nolakoa, irudia alakoa aterako zaigu. Lantegia atalean, fokatzea eta koadroa zehaztasunez egiten lagunduko diguten hainbat ariketa praktiko egingo ditugu. Armazoi batean ezarritako eta lentez osatutako sistema optikoa da objektiboa. Lente horien bitartez, ez zena fokatu eta kuadroaren tamaina aukeratu ahal izango dugu. Lan horiek egiteko, objektiboak ez zenako elementuek islatzen dituzten argi izpiak jasotzen ditu, eta batzuk eta besteak gurutzatu ondoren, euskarri sentikorra duen foku planoan ezartzen ditu buruz behera. irudian agertzen diren pertsonek zein objektuek izaten duten tamaina, objektiboaren foku distantziaren arabera, haundiagoa ala txikiagoa izaten da. Objektiboak duen lentearen eta irudia eratzen duen foku planoaren artean dagoen distantzia da, foku distantzia. Eta normalean, milimetrotan neurtzen da. Objektiboaren foku distantzia milimetrotan ez ezik, gradutan ere adieraz daiteke. Gradu horiek objektiboaren ikusmen alorra definitzen duen angeluari dagozkio. Objektibo baten argitasun maila adierazteko, objektibo horrek irudi bat moldez jasotzeko behar duen argi kantitate txikiena hartzen da kontuan horrela bada, diametro handiko diafragamaz lan egiteko aukera ematen duen objektiboa argitsua dela esan ohi dugu. Objektiboak sailkatzeko ikusmen angelua hartzen da kontuan. Ikusmen angelua adierazteko, gizakion ikusmen angelua hartzen da erreferentziatzat berrogeita bost eta berrogeita amar gradu artekoa da gure ikusmenan gelua. Gure begien ikusmen eremuarekin eta perspektibarekin bat egiten duen objektiboa da, objektibo arrunta. Ekintza bati, perspektiba errealaren sentsazioa eman nahi diogunean, erabiliko dugu objektibo arrunta. Giza begiek duten, baino, angelu handiagoa duen objektiboari deitzen diogu angelu handiko objektiboa. Eremu handiagoa hartzen du, kuadroan hartzen dituen objektuak txikiago agertuz. Gainera, ikus eremuaren sakonera handiagoa lortzen da angelu handiko objektiboarekin. Era horretako objektiboak plano irekiak, paisaiak eta horrelakoak grabatzeko erabiliko ditugu. Alere, kontuan izan behar dugu, angelu handiko objektiboek, objektibotik gertu dauden objektuak deformatu egin hoi dituztela. Eta angelu txikiagoko beste objektiboen aldean, irudiari erantzten dioten sakonera, sentsazioa oso bestelakoa dela. gure begiek baino angelu txikiagoa duten objektiboei teleobjektibo deitzen zaie. Teleobjektiboek kuadroan hartzen dituzten objektuak haundiago erreproduzitzen dituzte, eta jakina, ez zenaren zati txikiagoa. Teleobjektiboekin lortutako irudietan, objektuak elkarren ondoan daudela ematen du, ikuseremuaren sakonera gutxitu egiten dutelako teleobjektiboekin zailagoa da kuadroko elementu guztiak fokatzea, baina hori bai, fokatzen dutena ederki nabarmentzen da besteen aldean. Lehenengo planoak hartzeko erabiltzen dira. Kamerari lotzeko duten ainguratze mekanismoaren arabera sailka ditzakegu objektiboak. Batzuk finkoak dira eta beste batzuk ordezkagarriak. Zinkoak, izenak berak adierazten duen bezala, bideokameraren gorputzetik ezin ken daitezkeenak dira. Etxeko bideokamerek horrelakoak izan ohi dituzte. Ordezkagarriak berriz, bideokameraren gorputzean ipintzeko naiz kentzeko ainguratzen mekanismo estandarra daukatenak Eta mekanismo bera daukan beste bat ordezka dezaketenak dira. Horregatik, objektibo bat aukeratzerakoan kontuan izan behar dugu guztiek ainguratzen mekanismoa eta diaframaren koneksioa berdinak izan behar dituztela.